orduan ere, beraiek Gipuzkoako bertsotan, Gipuzkoako txapelketarako sailkapen fasean lehiatuko baitira, eta aitzaki hau hartuta, Irungo bertso eskolan aritutako kideak kamera horrean jarri ditugu, pixka bat bertso txapelketen munduan nolako den ezagutzen saiatzeko, eta horretarako lehenik zuek ondo ezagutu nahi zaituzteko, horregatik jakin nahiko genuke, pixka bat noiz hasi zineten bertsotan, eta zergatik. Ni 11 urterekin uste dut hasi nintzela bertsotan lehenbiziko aldiz, eta nire lehenbiziko kontaktua, kurioski ez dakit da jengo den, baina Manurekin izan zen, berandu zen Tximudi ikastolara saio bat egitera eta ni hor, ez dakit, hor ez dakit 11 izango dituen, baina hori hor ni flipatzen gaitu nintzen, eta hau eta beste ez dakit eta behitzen naiz, buruan beudek erabiltzen zuten doinu bat ibili, eta ez dakit nolako bertso asmatu nuen, eta igota kantatu egin nuen, eta arrezkeroztik gero bertso eskola apuntatu nintzen, eta pixkana. Nire kasu diferentea, ni oain dela 3 urte hasi nintzen, ni ikastietakoa naiz, eta etorri nintzen Hendaia bizitzea, eta pixkat aurretik bertsokin harremana banoekin entzuten dituen, saio batzuk auzuko bezatan, talako gozatan entzuten dituen eta gustatzen zaiten, egizan enitzen ikusten ni bertsotako gaitasuna neukenik, eta baina honea etorri nintzenen ibiltzetan aukera egokie hemengo jendea zentzekin batea, bi bat pixkat bertsotan hasteko, eta hola hasi nintzen hemengo bertso eskolatan, eta talde egarrak topatu dituen, eta orduzko ez tipa nabil. Eta ni, egia esan, nire lehenengo kontaktu ez egin izan zen, ezakatu oso garbi. Garbi daukagana 11 urterekin edo, 6. mailan, apuntatu nintzela bertso eskolara. Eta garbi daukagana apuntatu nintzela zertzen jakin gabe. Lagun batzuk apuntatu zian, eta nire bai. Eta pelotara edo marrazketa apuntatzen ginen bezala, apuntatu nintzen, eta ordutik jarraitu dugu. Eta gaur hemen zaudete, ez bakarrik bertsotan ibiltzeko, eta ere txapelketetan aritzeko, ez dakit, nola iritsi zitzaizuen motivazio hori, edo zergatik erabaki zenuten bertsotan aritzea zain ere, lehian sartzea. Bueno, nik uste dut gaztetatik bertsotan ari den norbaiten ibilbide natural eta bakarra, hori da, hau da, jende aurrera atera nahi duen oro, pasatzen da eskolartekotik, eta eskolarteko 18 urtekin bukatzen da, aurkitzen zara basamortu baten aurrean, eta kasi aukera bakarra dira gazte sariketak, handi ditzi zute, ez egize, eta lehia ez dago kasi besterik, eta plazetan aritzeko bide badia. Orduan, kasi inertziaz, oain arte behintzat. Aurtengoa gero egia helduago izan da, kontzientzia gehiago hartzen duzula eta erabakitzen duzula kontzienteki parte hartu nahi duzun edo ez, dazkan eragin positibo eta negatibo guztieri, baina hasiera mintzat nik hola bizizan nuen. Ni guztiz da nator Manukin. Hori zen nahi gainera sentsazio hori eukin nuela, hori momentuan eskolartekoa bukatu eta gainera azkenik handiko zapore honekin gelditu nintzen, eta hori gero esan, orain, bertsotan egitera. Eta bertsotan egitera da bertze zeldu zen, baina gero Gipuzkoakoa justu urte berean izan zen eta nik genuen izenik eman, eskolartekoa zain, eta gero egia esan enekien nun bertsotan egin, eta egia da Gasteiz Unibertsitatean sortu genitula plaza batzuk, unibertsolariak eta baina Manu esan duena, azkenean zuk borondatez ez baduzu sortzen txapelketan izen bat izan gabe, ez daukazula plazarik eta ez dagoela bide zabalik egiteko, nahi balin baduzu bertsolaria izan, nahi balin baduzu bertsotan egin besterik gabe lagun artean, horta aukera badago eta nik uste dut Irunabarra dela bertso eskola hori frogatzen duen. Dino, hortaz aparte, egia da, zure burua konfirmatzeko bertsolari gisa, iaia aukera sozial bakarra txapelketa dela. Eta konta eguzu, Gipuzkoa bertsotan sailkapen fase honetan parte hartuko duzuen lehen aldia izango da, zuen lehen esperientzia izango da, edo aurretik parte hartutakoak zarete? Nire aurreko aldi izango da. Ni esan ez
bezala dela 3-4 urte hasi nintzen bertxotan, eta horreko kanporaketan dela 5 urte izango zela uste, ez? 5 o 6 izango zantzakin izan zen, bai. Eta nire personalki bai horreko lehiak eta modukoa bertxotako hau izan da, eta alternatiba esperientzia berri bat. Eta pixkata horreko galdera erantzun ez pixkate bai ni bertxotan hasi nintzen, da hau etorria pixkat gainen neon, eta itzaki horrekin motivatu eta bertxotan hobetzeko aukera bezala hartuta, pixkat helburu jarrita, ondo naiz. Eta hemen gaude. Eta zuen kasuan, lehenengoa izango da? Nirea bai. Hori esan bezala nik 17 urte nitunia izan zen azkeneko Gipuzkoako txapelketa, eta hori orain orduan enuen izenik eman, eta hontan izan da lehenbizi baldia izena eman dutena, eta lehenbizi baldiz probatzeko eta hori lehia probatu dela, baina oso era diferentean, sariketaren batean eta gero eskolartekoan, baina orain ja plaza egiten topatzen dituzu bertxotan, plaza guztietan egin egiten direnak, eta orain ja plazara, Gipuzkoa bertxotan da, ez da Gipuzkoa txapelketa, baina nire seian daukat elipagola benetan izan duela bertxolari bat, ez? Umetan begiratzen zen hori, honek badaki bertxotan. Eta nire kasuan ez da lehenengo aldia, akaso azkena bai, batzuk sartzen dira eta beste batzuk ez bultzatzen bagaituzte ateako gara pantailatik eta txapelketatik ere bai. Uste dut udaberriko sailkapen fase honen 4. aldia dela. Lehenago etzan egiten. Lehenago dana 2007an adibidez danak zuzenean udazkenean hasi ginean, gero formatu desberdinetan egin da udaberrian eta hona guztietan. 2007tik. Beraz, maila guztietako esperientziak dauzkagu hemen kamera horrean, eta konta eguztuen, nora prestatzen da maila honetako txapelketa bat? Nola egiten duzuen lanketa bakarka, taldean elkartzen zare trebatzeko, irakasleren batekin, edo pixka bat jendeak jakin dezan? Ni berez, astean zehar egiten ditugun bertso eskoletan jonen irakaslea naiz, irakaslea nik bideratzen, nik klaseak nik ematen ditut, ez dakit zeuze ikasteko baina ematen dira, baina eta gero txapelketan izena emateko ideia komentatu zidanean eta komentatu nion, nik txapelketarako entrenatzeko baina ez dakidala edo nik ez duela esperientziarik txapelketan eta baditu dela gutxune batzuk hor, eta orduan erabaki genuen bertso eskolan komentatu genuen eta egoitzen da jakin ari gara biok entrenatzen, berak ekartzen dizkigu asko dira ariketa zehaztuagoak edo hortarako. Eta hortaz aparte dago norberak etxean egiten duen lana, irakurriz ideia hauek 7-6an jartzen, gero errimak lantzen ere bai, hori erarekin abertzen bat errimartzen ditudan, nola antolatu, euroitzeko nola egin, horrelako paperaren aurrean denbora pasa eta aber nola egokitzen den hori, gero improvisatzeko erraztasuna emateko. Horixe da, eta konta eguzuen pixka bat, jende aurrean aritzera oituak zaudete zuek, hori ez da nobedadea, baina pixka bat konta eguzue, txapelketa bat izateak urduritasun gehiago eragiten dizue, edo bestera batean aurre egiten diozue saio honi, edo ze sentimendu eragiten dizue sailkapen fase hau hasi aurreko tarte honek. Nik esan bai, izen aspaldi eman genuen eta hortzen, igual ez zinean gehiago erreperatzen, baina hori abazenekin da burun hortzen, eguneroko presente zegoen, eta azken bertso eskolantan hori egitzegan, baina egunero hartu datu ala, bakizu gero eta gertu dagoela, eta egun batzuk izaten jo nao prest, eta hori dira askotan izatea, bertso eskola zen muzkoa itezun, ondo joan bat, hainbeste, baina bertso eskola txara jutuan hori gainen dago, eta ez dakitzen eta pixkat nik bitatik biziet, eta egidanik ez okotela aspirazioa hondik saio duin baditea, baina alare nabaritzea. Hori askotan oso individuala da ez, bakoitzak nola bizi duen txapelketa, eta ze espero duen txapelketa
egia da, bueno, lehen esan dizudan bezala nik pasa naiz fase desberdinetatik, gazteagoa nintzanean, bai hil edo biziko zerbait bezala hartzen duzu igual askotan ez. Igaurik lehen aipatu duen bidetik, zure sozialki zure izena norabait iristea nahi baldin baduzu, agian txapelketa bide gutxitako bat. Zorionez, erresistitzea eta aguantatzearen bada beste bide bat. Eta txapelketako bideak ez dugu asko funtzionatu, baina ja urteetako bidea ari da funtzionatzen, eta nik beste lasaitasun batekin hartzen dut. Eta beste helburu batzuekin, eta beste espero dut, egia da, eta espero dut txapelketa egunean urduri egotea. Baina, nola ez dakigun ze espero daiteken ere, jakin behar dugu parte hori deskonektatzen, ez? Nire saiatzen naiz, garrantzi gehiagirik ez ematen. Orokorrean bizitzan ere, zeharo nire esku ez dauden gauzekin, saiatzen naiz ez jartzen espektatiba gehiagik, gero ez duelako kolperik jaso nahi. Egia da, nintaz inork ez duela ezer espero eta ez duela zertan saio on bat egin, edo dena delakoa. Nik txapelketan finkatu duten helburua eta Jontabio behintzat mentatu duguna hasieratik izan du da, aitzakia izatea pertsotan hobeto egiteko ekainean, abenduan egiten genuen baino. Eta nik uste dut hori betetzera bidean gaudela, eta ikusko dugu, baina hor, segurazki, urdurituko naiz, hori egunak ere izaten ditut, baina ni saiatzen nahi lasai hartzen gauzak eta pentsatzen, hemen sailkatu eta sailkatu gabe ere, hurrengo gunean ohe berdinean ingo dudo eta ez da aldatuko ez da ezer. Horixe da, eta konta eguzu, noiz lehiatuko zarete edo noiz hasiko zarete sailkapen fase honetan parte hartzen? Lehenengoan izango naiz, maiatzaren 2an, Zaldibi. Ongi etorriak izan. Eta zuek? Nik maiatzak 10-en, Anoetan. Eta nik maiatzak 9 Iazabalen. Horixe da, hau sailkapen fasearen hasiera izango da, baina txapelketara iritsi arte, fase desberdinak dauzka, ez? Konta iguzu pixka nolakoa da funtzionamendua edo nola lan egiten den? Sailkapen fase honetan, aurten, hori ere berria da, aldatzen doa. Eta aurten bi talde bezala ingo dira, A taldea eta B taldea, eta 36, 38 egongo dira, eta hortik 23, 24 pasako da talde bakoitzetik bigarren saiora. Eta gero 23, 24 horietatik, esan nuke 17 edo 18, ja udazkenera. Orduan izango dira, 18 bider bi pasatzen dianak udazkenera. Horixe galdetu behar nizuen, maitzeko, lehen pixka bat aipatu duzue, pixka bat txapelketa honi ze helbururekin gero begiratzen diozuen, hau da, zuen buruari ze erronka markatzen diozuen. Hori, leheno esan bezala, garrantzi asko ematea, dakar baita ere, helburu zehatzik ez finkatzea. Nire esku zegoen helburura zen alde batetik ariketa zehatz batzutan pausotxo bat ematea, eta gero postuen aldetik, ia esan ez dakit, oso ongi jokatu garen nire burua, aipatu ditu bi fase ez, hori lehenengo fase hori pasatzea egingarri ikusten dutela, eta gero ja udazkenera pasatzea kristona izango zen, denaen ez dut zeharo aurre ikusten nola gertatu garen. Nire helburua pixkat, igauri komentatu aitzaki horrekin txapelketa dala eta nire maila eta aitzaki motibatzeko eta pertsua beste modu batea bizitzeko aukera aukitzea eta aparte saio hortan txukun nik bertxosko lan iteten modun kantatzea. Ez zeten guztatu parea junta ezinen eta arrastaka eta pixkat nire helburua da.
Eta nirea ere bai, ez esango dizut. Nire helburua da ara joan eta ahalik eta ondoen, nire ustez ahalik eta ondoen egitea bertsotan, nik egin nahi dudan tokitik eta bueno, gehien bat eta aurreko galderarekin lotuta nola prestatu eta bat, helburu kolektibo bezala ere ikusten dut, badazkat, helburu personalak baino gehiago kolektiboak, bada helburu bat, eta hori esan beharra dago hemen, bete duguna, Txinguliko Bertso Eskolatik 3 aurkeztea maila duin batean Gipuzkoa bertsotan sailkapen fasean, bueno, azkenik irunabar sortu zenetik hemengo erakundeentzat existitu ez garenean, ez artean, ez kulturan, eta euskaran gutxi ez da. Eta, bueno, bada lorpen bat. Orduan ja Gipuzkoa bertsotan hasi aurretik, lorpen kolektibo horrekin gustura nago. Hemendik aurrera, nire bertso eskolakideekin eta, bueno, ahalik eta urrutien iristea. Gaitut ilusioak txapelketa hontan ez direnak nigan gorpuzten, nire bertso eskolakideengan edo besteengan gorpuzten direnak eta, bueno, lagundu ahalik eta urrutien iritsi daitezen. Tal bada txapelketa barrutik, hobeto. Primeran, hemendik munduko zorte guztia badizuegu hiruei, eta hemendik gutxira ere, emaitza honez hitz egiteko aukera dugun, baina gutxienez goza ez duzuela parte hartze hori, beraz, mila esker kamera aurrean jartzeagatik eta informazio guztia gurekin parte hartzeagatik. Mila esker. Mila esker zure.